Korralito Forala, liburutik irratsaiora, Iban Jimenezekin. Bueno, egunon, Jimenez. Bai, egunon, bai. Akaso ez dugu ongi azaltzen, Korralito Forala, liburutik irratsaiora, komikitik pasata esan beharko genuke, akaso? Bueno, bai, komikia euskeraz da, gainera, liburua, bueno, jakingo duzuenez, gaztelania euskeran zegoen eta ja ez dugu itzuliko, baina komikia euskera idatzita dago, Tasiorekin batera, Tasio berak egin zituen binetak, marrazkiak eta hola, eta bueno, pues hor dago, liburu dendetan eta oso opari egokia. Gomendagarria hori. Gaizki danik esatea, baina tira. Aitaren eguna ospatzen dugu, normalean Espainia, aitaren eguna gainean daukagun honetan gomendatuko dugu liburu hau oparitzea. Aitari edo beste... Korralito Forala da izen burua, makarra da hutsa, baina tira. Ederki. Aizu, Aralarko Goiaingeruaren inguruko polemika belarrietan, eta Sabierraldiko irudiak begininietan, oraindik fresko ditugun honetan, gaurko atalean, Korralitoaren kristautasunaz mintzatuko gara, gai ezin aproposagoa beraz, kapituluaren izenburu burutsua, Nafarroa kristaua Kristo aurretik, Eliza zapaltzailea gorrien kabitik gizarte neokonfesionalera. Bai, izenburua Nafarroa kristaua Kristo aurretik, el pensamiento navarro egunkaritik hartutakoa da, Gerra Zibil baino lehenagoko ale batetik, oso deigarria iruditu zitzaidan eta oso polita gaina, oso poetikoa gainera. Bai. Eta gero badira ere bi aipu oso interesgarria iruditzen zitzaizkidanak, eta bata zen Obanoseko apaizak esandakoa. Sonandikoarena, ez da? Hori da, Gerra Zibil hasi eta gutxira, eta bazen ez duzu hilko, salbuespen, hau da mandamentua, baina zuzenduta Gerra Zibil baterako agindua egokituta. Eta gero, are gehiago gustatzen zait, eta bada Miguel Sanzek Yolanda Barzinari eman zion aholku bat UPN-eko batzorde politiko batean esan da gainera, osea, bilera organiko batean. Lasai, Yolanda, prozesioetara joatea utziko dizugu. Gogoratzen duzu, bazen garai hori Yolanda Barzina eta Miguel Sanzen arteko tirabira direla, eta hauze izan zen, Miguel Sanzek erabili zuen argudio bat Yolanda Barzinaren aurka. Lasai, prozesioetara joaten utziko dizugu. Hori da. Gero, Aralarko Miguel Deuna eta... Bai, hor nolabaiteren Nafarrok ez, hautatzen aldugu zein den gure gogoko patroia. San Fermin hor daukagu, biztanda hori denona da, baina gero euskaltzalea bagara egiten dugu Aralarko Goiaingeruaren alde, eta aldiz Nafarrak balin bagara erre askorekin, Xaberko San Frantziskoren alde, ez da? Bakoitzak aukera dezakegu gure santurik kutunena, ez? Eta gure artean, Euskal Herri Irratian esan da, ez? Aralarko Mikel Deunak badauka nolabaiteko, bueno, ez dakit, segizioa edo maitasuna gure artean, eta hola, edo behintzat tolerantzia, eta horretarako... Bueno, guztio dakago senideren bat, etxeko sarreran, San Miguelen irudia daukana, ongi etorri dioen afixa batekin, ez da? Hori da, edo kofradian parte hartu zuena, edo olako gauzak, Inocencio Ayerbe zegoen bertan... apaiz bezala, eta Sabierreko Frantzisko iaia guztiz kontrakoa, eta gainera iaia geografikoki ere oso fenomeno simetrikoa gertatzen da. Aralarko Mikel Deunaren santutegia badago eskualde euskaldun peto baten erdian edo Euskal Herriko patroia dela ere bai, hori, bueno, jakingo duzu. Eta gero, Sabierreko Frantzisko Sabierren dago, zonalde erdaldun batean, eta gainero, Sabier herriko alkateak izan dira azken, ez daki zenbat urtetan, UPN-eko PP eta Derecha Navarra Foral eta Espainola, eta ez daki zenolako izena zeukan alderdi horren, eskuin muturreko, eskuineko... partaideak, orduan simetrikoa da, bai. Hor, bi zaindu ibiltariak dira, batetik Sabierkora Sabierraldiak egiten dituzte, bestetik, biztanda, Aralarko Goiaingeruak alako paseoa egiten duela Nafarroan zehar, bion, azken 80 urteotako ibilbideak aztertuzkero, paradoxa zenbait ikusiko ditugu, ez da? Bai, oso bitxia da. Aralarko Mikel Deuna eta Sabierreko Frantziskoren esanaia
behin eta berriz bilatzen dugu lehen aldian, baina lehen aldian aukera dezakegu nahi duguna. Kontua da, etorkizunean haiek zer izatea nahi dugun, eta gure, bueno, ez dakit aurre juzkoak edo gure pentsamendu politikorako egokitzen ditugu, batez ere, haien historia eta haien etorkizuna. Kontua da, gerra zibilean erreketek ateratzen zuten Aralarko Mikel Deuna pasiatzen, jendea fusilatu baino lehen edo fusilatu ondoren, eta bazen erreketen patroia, hori da. Nola esateko Santiagoren tokiko aldaera, ezta? Hori da. Santiago Izierra Espainiaren. Hori da. Pues hemen Aralarko Mikel Deuna zen. Eta, claro, Sabierreko Frantziskoaren bilakaera are bitxiagoa da. Bueno, atzerago jo behar dugu. Atzerago jo behar dugu, baina denok dakigula bere senideek borrokatu zuten Nafarroako independentziaren alde, Gaztelaren aurka, baina gero, Gerra Zibil ostean ere bai, Sabierraldeak antolatu zituzten erreketeek Jangoikoari eta baita ere Sabierreko Frantzisko Deunari eskerrak emateko Gerra Zibila irabazteagatik, osea, irabazte izanagatik. Orduan esanaia guztiz gurutzatua, alde batetik bestera eta alderantziz, eta orduan gaur arte, orain dela gutxi, Sabierraldeak ikusi ditugu periodikoetan eta hola, eta nik uste dut jendeak ez dakela zertara datozen, ez dakit. Parekatu ditugu biak, eta parekatzeko modukoak dira, baina gero Aralarko goiaingerua politizatua dago, baskoen goiaingerua da, nolait esateko, baskoen patroia, euskaldunen patroia, eta aldiz, balirudike, Xabier zaindu guziz apolitikoa dela, Nafar guziok batzen gaituen zaindua, ez da? Bai, politikoa eta gainera jende sanoa edo kirolaria edo ikusten badituzu navarrismo osasuntsuaren ikurra. Hori da, paisaia normalaren parte delako eta Sabierraldietara joaten bazara inori ez diozu azalpenik eman behar. Normala da eta, bueno, hemen, bueno, ez dakit, gure artean esandakoa ere, ni ere joan nintzen gaztaroan hori Sabierraldi batera edo bira edo ez dakitzen batera, oso modu normalean anien nintzen joan, gauza genuen horrelakoetan ezkenuela bueno, arraroagoa izan zarelako betidanik agian, baina Nafar 14 urterekin argi genuen kuadriako hainbat joan ziren eta kuadriako bik esan genuen guk apaizen kontuetan ezkenuela parte hartzen. Hori, eta Nafarra izateko era normalaren parte bat da, hori Sabierraldeetan parte hartzea, baina San Mikel Deunaren, osea, Aralarreko Mikel Deunaren, ez dakit, mendigoizaren eguna, adibidez, abenduaren ez daki ze egunotan ospatzen da bertan, santutegian, eta joaten baldin bazara, horrek esan nahi du, bueno, pues, abertzalea zarelako edo olako kutsu daukala, hori egia da bai. Bueno, aurrera egin beharko dugu azkar, denboraldetik oso gaizki gabiltzalako, 4 minutu eskas geratzen zaizkigu zera, ipatuko dugu konparazioa, 82an Xabierko San Frantziskok miraria egin zuela. Bai, oso bitxia da, Juan Pablo Bigarrena papa, orduko papa etorri zen Xabierrera, Nafarroara etorri den papa bakarra izan da, eta Diario Navarraren azalean agertu zen mirariaren tamaina edo hori ez, eta bazen hori metro karratuko 11 fededun omen zeuden basilizaren aurrean kontuan izan da, bueno, ja ez dakit milioi erdiko movida omen zen eta hola, orduan zenbaki izugarria da, kontuan izan da metro karratuko 11 fededun izan baziren, manifestazio handi batean eta jendea estutzen denean, metro karratuko 2 lagun daudela normalean, ez? Miraria da eta kaltzadarri bakoitzean 3, ez? Konparaziora. Bueno, tira, lehen Obanosko apaiza aipatu dugu. Nik, akaso Fernando Sebastián aipatuko nuke horren baliokide gaurkotu bezala, gogora datorkit bere trikornioa eta egin zituen zenbait adierazpen, ezta? Bai.
Berak esan zuen, Iruñera iritsi eta gutxira, ordena jartzera etorri naiz. Izan zen garai bat, Nafarroan, transizioaren hasieran, frankismoaren azken ondarretan, hori apaiz gorriak Atxilarraitzaretan hori dat, eta Armendariz seminarioan, eta baziren asko, gainera. Eta, klaro, hori zen arrisku bat betiko... Lezaun ere, seminarioan. Bai. Eta bera etorri zen ordena jartzera, egin zuen lehendabiziko gauza zen seminario istea, eta orain ari gara ikusten ere Los Kikos edo lako sekta bat horren atzean dabiltza berriro irekitzeko, baina guztiz kontrako ideologia bat lantzeko. Eta sakabanatu zituen berak, baita, apaiz erreboltosoak edo Nafarroan zehar, eta gaur daukagun Elizaren irudia eta errealitatea zoritzarrez dela, Eliza oligarkiko bat, eta nik uste dut jendearen gandik nahiko urruna dagoela modu orokorrean salbuespenak salbuespen, ez? Gure iritsia da, behintzat. Badiozu, gizarte neokonfesional batean gaudela, nola baitere. Bai, eta ikusten ari gara, orain dela gutxi parlamentura joan, ala ez joan horrekin, Aralarko Mikel Deunarekin, prozesioak ere edonon, herrietan, hirietan, modu ofizial batean, esan nahi dut. Erakunde publikoen parte hartzearekin. Hori da, eta, gogoratu gertatu zen, iaz, edo orain dela bi urte, San Saturnino egunean, prozesio batean Iruñeko zinegotzi bat agertu zen Spiderman kamiseta batekin, eta bekatu mortala izan omen zen hori, baina oso baleko izan zen benetako laikotasuna zer den eta zer ez den, eta neokonfesional movida hori benetakoa den ala ez den, eta niretzat horretan gabiltza oraindik ere.